interesgarria iruditu zitzaidan, no? Ba, beste esperientzi batzuk entzutia, nango egoera zein, bo, nahi toko zitzaidan Argentinako famili bat. Bango egoera zein zan entzutia, zergaitik etorri behar zuen honea, eta bueno, ba, horretik hartu nun parte, horretik hartu nun parte, no? Mazkena da, ba, irekitzagatik, pixkat, eta gehiago jakitegatik. Bai, oso ondo jun zan, euki genuen ama bat eta bizeme da alaba. Eta bueno, azkenean izan zen elkarrizketa bat, baiek emate zikuen guk erantzun, eta bueno, ikasin genuen desiente, bai baiek, bai guk. La sanfona fora, tengo corazón do menino.